Kaixo, egunon, ni Inigo Aranburu naiz, Lazkaotarra, 24 urte ditut, eta moda estilista naiz, eta horrez gain, kazetaritza ikasten ari naiz. Bueno, antolatu dugun hau Lazkao Fashion Week da, Lazkaon egin dugun moda desfilea, eta bertan Lazkauko dendetako arropa erakutsi dugu, bakoitzak 5 look aurkeztu ditu desfile honetan, eta 5 modelo izan dituzte esleituta. Hala sortu zen ideia hau, eta, bueno, hilabete luzetako lana izan da. Egi esan laguntza mordoa jaso dut, hau ez da nik antolatu deten zerbait, ez naiz ni bakarra izan, eta udaletxen izugarri lagundu naute, bai, Miren, Posetxo Sese, Amagoiak, Izaro Gurrutxagak, Arkaitz berak, udaletxen lanik ez don arren, bea ere oso presente egonda Fashion Week honen antolaketan, eta elkarlan honekin lortu deu, lan eta proiektu zoragarri bat aurrea eramatea. Eta hori da, azken zinen Lazkao Fashion Week elkarlana, Lazkao modan epizentro bilakatzea, Goierrin behintzat, eta hori da gure proiektu. Egi esan erabat unkitutan hau. Ez nun espero inundik inoa olako harrera izango zonik, banekin polike aterako zala, ziur, baino ez horren besteako izango zanik, inguruko jendea etorri da, beste herritakoa, Donostitik, Zumarragatik ere bai, eta horrelako eskala edo horrelako magnituden ez dut espero inundik inoa. Nere balorazioa behintzat zeharo baikorra da, eta ia deseatzen datorren urtekoa antolatzeko.